Hainbat talkularitza txostenek ohartarazten dabe Espainiak irurtean Europako berreskurapen funtzen 146 gauzatu dabela. Egiaztatu dugu nes funtzen erena baino ez dala iritzi ekonomiara. Enpresek eta autonomia erkidegoak ohartarazi dabe tramitazioan eta kudeaketan dauden arazoak moteldu egiten dituztela nes funtzak. Eta hori proposatzen dugu gaur. Kudeaketaren aldaketa egitea. Autonomia erkidegoek oraindik banatu gabeko perteen dirulaguntzen baliabideen portzentaia kudeatu dezaten. Europako funtzek transizio berde digital eta sozial bermatu behar dabez. Enpresa barrien sorrera sustatu eta lehendik dagozanak indartu errealitate global aldakorrera egokitzen joan daitezan. Helburu hau benetan partekatzen badugu, iniziatiba honen alde egin beharko genuke.